Kaixo gaztetxo, orain honetan abesti martxoso bat hartuko dugu. Sorotan Beleren arratsalde honetan. Beraz, jarri zaitez, arratsalde honetan dantzan. Bi pauso. Lehena, lantxakin egingo dugu, bai? Lantx gogoratu dala, hanka atera alde batera eta bestera, bai? Betiko bezala egingo dugu, lantx simple, simple eta doble, bai? Berriz, simple, simple eta doble. Eskuak lehenko bera, bat, bi, iru, bat, bi eta iru. Orain gora, bat, bi, hori da. Goian markatu, ondo, bai? Bigarrengo pausua, oso errexabe bai. Desplazatzen hasiko gara. Hasieran giratzen, eta hementxe voltatzen hazenean, txa-txa-txa txiki bat, bai? Markatu ondo eskuekin, bale? Berri zingot, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi txa-txa-txa, bai? Bori da guztia, azike, adi eta bideoarekin posizioak ikasi. Dantza berez oso erresa da. Posizio aldaketa pare bat ditu, eta pausuak be oso erresak eta seguru ja badakitzkizula. Beraz, goazen ikustera posizioak. Horretarako nirekin gorriz jantzita Ibone, horiz jantzita Maili, txuriz jantzita Jone eta urdinez jantzita Maialen. Gogoratu, hirukotea bazarete, urdina eta gorria kendu bia dozuela. Eta laukotea bazarete, kendu gorria. Bale? Beste barik? Guazen dantzatzera. Guaziko gare, eskeen toki, kanpotik beraz, talde osoa kanpora. Eta musika jartzen dauenean, energikoki sartuko gara. Sartzen garenean animauen biau. Berez, erritmoa daukona abestisa da. Eta hori indiau, bai, jendia animau. Zirkulu handi bat inja, lerro antzian jartzen garemen, eta hiru aurratzen dira pixkat, eta lantxak, bat, bi, doble behian, eskuak bera, hori da, oin gora, hop, hop, hori da. Eta goiaz giratu barik, leloko lerrua bakarrik, giratzen bueltatzen gara. Eta atzekuak, giratzen bueltatzen dira, eta haundi badan bat, kantatzen, hori da. Eta goiaz aurrera hiru bakarrik, bai? Hori da, inbidoguna da animau, bai? Eta atzeko biak poliki-poliki doaz. Eta hemen itxitzen dugu pixkat mugiruten, bai? Gogoratu datorrela, estribilua, lantxak, berazkoa, doble. Hori da, doblea gora, hop, hop, hori da. Goiaz giraztu barik, eta giro bat, hori da, atzekua. Eskuak forte, handia, eta berriz berdina, oraintxe tartaia, bai? Natorruna, tartai bat, hori da. Irrifar batzuk noixian behin, eta gure artean batez be. Oin kantatzen ez gabitzela, irrifarrin biau, bai? Eta poliki-poliki geratzen gara hementxe, bale? Eta hiru goiaz aurrera, hori da, eta atzera. Hori da, zuek aurrera, toin, geratzen die bi atzian eta pixkat gu aurreratzen gara, bai? Eta estribilua, bibera, gora, doble, eta goiaz giratu bari. Hori da, giratzen buelta, eta atzekua, haundi bat, hori da. Azkeneko aldiz, hiru aurrera doaz. Ja azkeneko txampan gazenez, gogoratu animatzen, bai? Hori da. Danok aurrera goaz, atzera pixket, agortu, eskuak hartu, eta buruak bera. Eta hori da guztia.